Eta soldadizkera joan aurretik sorteo bat egoten zen, eta kintoak eta afari edo ospakizun ematitzen zen duen, edo zela nahi zen hori. Tailetea ginen egiten duen bezkai bat, eta gero kintxo bat zen esete zen. Beno, leko eta hemen berzen kintxo bat zen esete zen, leko dan zen esete. Kintxo bat zen, egun biak egiten zen, kintxo bat zen. Beste apai bat egin beste batzak duen da. Baina zer batzen zen duen, etxeetan? Etxe, bai. Bai, eta zer bai, kanta edo itzen zen duen zer edo... Kintxo eginela eta kintxo eta usentzio zan ez eta hori gazte da, baina... Kinto batzea? Ba. Eta hori zer dirua batzen zen duen edo jateko generoa edo... Ez, dirua. Bai. Eta horregaz itzen zen duen gero, bezkarie? Bezkarie bat, egin horraz. Eta gero sobra de zana repartidu, da anartien. Bezkai zein sobra de mazan, repartidu da anartien, da ba. Apurra sobra de zan, gero zantik ez baina. Eta gero, aukidozue kintoak batzeko iture hori? Ba, kinto bezkai zein urtero jau, berzkuok. Eta gero beste bi egitu, bi eroiru, hanbertan lagun izan ginenak. Beste herri batzutekoak eta beste... Hori aparte jau, herrikuetarik aparte. Bai, eta ondino batzen zarie? Ba, oino batzera, baina lehelekotan hori hasi ginen da baina €4 bakarrik. Claro. Batzuk hil behin eta bestatzuk eusez da. Bai.